Guazen lagunok, amets betean, martxok txantxoan txapelaren bila. Gure aurrean, dagoen oro, bada espada apartada dila. Bertso mundu hau mundu arraroa da, herriko xelebrena aurkezten bada. Ezkerrean ditugu elustondotarrak, jonidoian erea dira zakurzarrak, baina gurekin ematen dute hain txarrak, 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 txarrak. Trikitian munduan aski ezagunak, baino gaurko honetan balio ez duna. Oketa berriak txapelduna, azte sotiltaeneko, zailaukazue gu gainditzeko. Arranon naiz gaztelekun, irabaziko gaitunik ez da mundu. Eta hor bestaldean daukagu eta mok, naizta jartzen duten indarreta gogok, guri aurre egiteko ez daude potrok, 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 potrok. Olarien bidetik eskarmentu duna, ze gogorra izango den biharamuna. Oketa berriak txapelduna, azte sotildaeneko, zaitaukazue gu gainditzeko. Arranon naiz gaztelekun, irabaziko gaitunik ez da mundu. Eta honena bukaerarako, herriontako nesken postasunerako, hiru mutil horren jator, ta horren guapo, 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 guapo. Finaleko bidean hainbat putakuma, baina laizter pasako da estu asuna. Oketa berriak txapelduna, azte sotildaeneko, zailaukazue gu gainditzeko. Arranon naiz gaztelekun, irabaziko gaitunik ez da mundu.